Pieza hauetan kontserbatzen da garai bateko jakituria. Gaur egun zapata behar baldin baditugu, joango gera dendara zapata erostea. Baina garai batean ez zen horrela. Ez hain aspaldi duela behar bada 60, 70, 80 urte, oraindik zapatak eskuz egiten ziren. Hemen ez dauzkat pieza politenak, politenak ja gorde ditu. Ni arduratzen naiz piezen dokumentazioaz eta kontserbazioaz. Zer hori, pieza hori, nundi datorren, nun egin dan, nork egin duen, nun erabilida, zertarako. Dokumentazioa izango litzateke pieza horri lotutako informazio guztia. Eta oso importantea da ze piezari balio izugarria ematen dio. Pieza horren materialaren arabera erabakiko dugu zein den gordetzeko modurik egokiena, ze bilgarria behar duen, kutxa batean sartuko den edo apal batean, tiradera batean. Bueno, hainbat erabaki hartzen dira pieza bakoitzaren ezaugarrien arabera. Zergatik da gure ondarea importantea, ba, gure ondarea gure memoria dalako. Gipuzkoarron memoria kasu honetan, gure herriaren memoria. Pertsonengan biztan da, ez, importantea da denontzat gure iragana ezagutzea. Pertsona baten nortasunaren funtsa da. Bere nortasuna da, azkenean, bere memoria, bere bizitzean zehar egindakoa edo bizitakoa. Eta hori berdin aplikatu desaiokegu herri bati edo gizatalde bati.